Kaixo, kafetaguneko lagunak, zer moduz, astero bezalaxe eta goizeko 12:30 arte gaur egun teknologia berrien munduari buruzko berri gehiagorekin gatoz. Zuzenean, YouTubeen ikus gaitzazue geure kanaletik. Eta gogoratu eskuragarri dauzkazuela gaur egun arte eskainitako hitzaldi guztiak. Zuzenean, YouTubeen kafetaguneatik geure kanalean. Eskerrik asko kafetaguneko langileak sortzen dugun taldealdiaren eskutik. Eta espero dut, ordu erdi interesgarria pasa dezazuela. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte eta ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Hala ere, gogoratu, gure berri izan nahi baduzue, zeuen herrietan kafetaguneak eskuragai dauzkazuela. Baita ere, geure kafetagunea ataria, hau da, kafetagunea.eus, bloka ere badekogu eta sare sozialak erabiltzen badituzue, gogoratu, gaurko moduan YouTubeen zuzenean gaudela, baina baita ere Xen, Facebooken eta baita ere Instagramen. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Eneko da nire izena eta gaurko urrengo erdia batera pasako dugu. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Alde batetik mugikorrak eta beste alde batetik pantailan ikus ditzakezuen jolasak. Jolasak eta jolasak. Izan ere gaurkoan, garuna sasoian mantentzeko aplikazioak eta jolasak aztertuko ditugu. Azken finean gogoratu bagaudela adimen artifizialaren garaian, hau da, inteligentzia artifizial dalakoaren mendean gaudela, baina gogoratu geure burua, geure burbuina entrenatu egin behar dugula, gauza ez ahazteko eta gogorarazteko. Beraz, jolasak ondo datozkigu, izan ere, jolasoiek mugikorrean eramango ditugu, poltsikoan. Beraz, aukera asko, aukera anitz dauzkagu gure garuna sasoian mantendu dezaketen aplikazioak erabilteko. Beraz, gurean gaurkoan, zuen garuna sasoian mantentzeko aplikazioak eta jolasak. Azken finean gogoratu, jolasak onura asko dakazkigula, bai nagusi, txiki edo helduentzako gure burmuina azken finean sasoian eta entrenatuta izateko. Imaginatu batuketa bat, sudoku bat, ajedrez partida bat, gauza guzti horiek geure garuna mugimenduan mantentzen dute, aktibo mantentzen dute. Eta azken finean, memoria joko horiek geure garuneko gaitasun kognitiboak piztuta mantenduko dituzte. Hau da, jolas horiek geure buruan olako impulso edo estimuloak sortuko ditu. Eta horrek geure burua aktibatuko da. Bai bakarti edo solitarioak eginez, sudokuak, gurutxegramak edo desberdintasunak topatzeko jokuak erabiliz. Hau da, azken finean, urrengo ordu erdian ikusiko duzuen moduan joko asko daust erabilgarri. Beraz, aukera asko izango dituzue. Eta honegaz, zer lortuko dugu? Gauza asko eta oso era erratzean. Hau da, oroimen bizuala entrenatuko dugu, geure gaitasun kognitiboak sustatu eta garatu. Hau da, burua osasuntsu mantendu, hau da, geure gorputza baita ere, konzentrazioa ere, izan ere gaur egun jende askok
konzentrazio arazo asko dauzka. Hau da, konzentrazioa bilatzeko arazo asko. Beraz, joku hauen bitartez, hau da, erlajazioa eta konzentrazioa ere garatuko duzue. Epe laburreko memoria handitu, hau da, memoria a corto plazo dalakoa, eta hau da, geure buruari erronkak, hau da, desafioak jarriko dizkio hauek garatzeko eta desafioei aurre egiteko. Beraz, izan ere, askotan ere, geure buruari, geure pertsonari erronkak edo desafioak ezartzea ondo datorkigu. Eta baita ere, horrez gain, ikasi ere ikasiko dugu. Hitzak, hizkuntza, batuketak, zenbakiak, irakaskuntza ere oro sartuta egongo da. Beraz, gogoratu, mugikorrean eraman ditzakegun aplikazio, jolas aplikazio hau esker, gauza asko ikasteko aukera izango duzue. Hasteko, sakea, ajedrez dalakoa, sakea gustoko duzue, sake zareak zarete, bai bakarrik edo zeuen lagun edo senitartukekin, aplikazio asko daude, baina horien artean alde batetik litzez dalakoa eta bestetik puzzles edo ajedrez dalakoa. Hor adibidez, litzez dalakoaren olako marrazki edo argazki asko jarri dizkizuet, azken finean litzez dalako aplikazio honi esker, bai bakarrik edo lagunekin sakean jolastu dezakezue. Azken finean online dalako partidak, hau da, zu nire kontra, beti ere mugikorretik, edo zeu bakarrik aplikazioaren kontra. Beraz, litzez dalakoa sake partidak. Baina, hor adibidez, badeko zuen bai, problemas de ajedrez dalakoa. Lehen, litzez egaz, olako partidak jokatzen zenituzten, baina problemas de ajedrez dalako aplikazioari esker, baita ere olako estrategia partidak, aukera desberdinak edo zeuek ajedrezean hasi nahi bazarie, olako aukera desberdinak aukeratuko dituzue. Ajedrez munduan hasteko. Beraz, litzez alde batetik eta besteare problemas de ajedrez dalako aplikazioak. Hauek beti ere, zeuen mugikorren, Play Storeen edo App Storeen eskuragai dauzkazue. Beti ere doainik. Beraz, ajedrez edo sakean munduan murgildu nahi baduzue zeuen burua, gogoratu, litzez edo problemas de ajedrez. Hala ere, gehiago ere, badauzkazue beti ere eskuragai. Sudokuak. Sudoku zaleak zarete, aukera asko dauzkazue, baina nik adibidez, bi aukeratu ditut, alde batetik Microsoft Sudoku dalakoa, eta bestetik Sudoku bakarrik. Hor adibidez, badekozue Microsoft Sudoku, aukera asko dauzkazue, nivel desberdinak, eguneroko erronkak, bai makinaren kontra, hau da, aplikazioaren kontra, edo baita ere, ez dakit hor nunbait, eta ezagutzen duzuen beste pertsona baten kontra jokatzeko aukera. Izan ere, gero klasifikazioak eta topatu ditzakezu ez. Eta gero, badekozu ere, Sudoku, baina Sudoku, Microsoft jarri gabe, hor badekozue eguneroko erronkak, baita ere klasifikazioak, hau da, zeuen klasifikazioak, hau da, denboraren kontra Sudokuak egiteko aukerak, zeuen buruei, erronka, imaginatu, Sudoku bat 2 minututan egiteko aukera, azken finean aukera asko daukazue,
eta azken finean sudokuak egiteko aukera. Eta beti ere nivel desberdinak dauzkazue. Hau da, errezak, medium, zailak edo oso zailak. Hala ere, zeuen mugikorren Play Storeen edo App Storeen sartzen bazarie gogoratu. Hor, sudoku jarri, eta hor badekozue, 100, 1000 sudoku instalatzeko aukera. Beti ere musutruk edo doainik. Beraz, orain arte ikusitako, hau da, ajedrez edo sake aukerak edo sudokuak egiteko aukerak. Beti ere zeuen burmuina aktibo izateko. Gurutxegrama zaleak zarete, gurutxegramak gustoko dauzkazue, badekozue alde batetik kruzigramas eta bestetik amo kruzigramas dalako aplikazioak. Hauek ere beti ere normalean eta pantailan ikusten duzuen moduan, gaztelaniaz izaten dira. Hor adibidez, zeuen mugikorretan, kruzigramas jartzen baduzue, hor pantailan ikusten duzuen kruzigramas topatuko duzue. Hau instalatu eta aurrera. 1000 kruzigrama eskuragai dauzkazue, nivel desberdinak, baina hori bai, beti ere gaztelaniaz dauzkazue, hitzak gaztelaniaz. Hauze, zeuen burua burmuina entrenatzeaz gain, hitzak hizkuntza ikasteko aukera eskainiko digu. Hor adibidez, badaukazue topatuko duzuen alako pantailazo edo eredu batzuk. Zeuen mugikorretan izan ere, olako pantailak topatuko baitituzue. Eta bestetik, amo kruzigramas dalako aplikazioa. Euskeraz ez dekozue eskuragai, baina hori ikusten duzuen moduan, hizkuntza gehiago dauzkazue eskuragai. Italiera, alemaniera, frantsesa, inglesa, gaztelera bebai. Beraz, hizkuntza desberdinetan, kruzigramak eskuratzeko aukera emango dizue amo kruzigramas dalako aplikazioak. Kruzigramas atzean izi eta guazen bai aurrerantza. Burua erabilteko memorama edota juegos de memoria. Gogoratu aplikazioek bai, mugikorrak erabili ditzakezuela baina baita ere zeuen tabletetan. Bai, iOS sistema erabiltzen baduzue, hau da, iPhone edo tableta erabiltzen baduzue. Beraz, memorama eta juegos de memoria. Juegos de memoria, memorama. Joku asko dauzkazue eskuragai. Zeuen App Storeen juegos de memoria edo memora idatzi eta hor instalatzeko aukera izango duzue. Aukera asko, joku asko dauzkazue. Beraz, hor pantailan ikusten duzuen moduan. Ingelesez, frantsesaz edo italieraz. Bakarrik edo beste pertsona bategaz eskuratzeko edo jokatzeko aukera. Beraz, hor memorama. Hor adibidez, pantailan eredu batzuk jarri dizkizuet. Juega hasta fuera de línea, ponte más inteligente, conviértete en un pensador rápido. Hor, eredu eta joko desberdinak dauzkazue eskuragai. Beraz, bat edo bestea beti topatuko duzue, gustoko duzuen jolasen bat. Aurkitu desberdintasunak, nork ez dauen noizbait, encuentra los 7 roles dalako jolasa, dekozue, desberdinak topatzeko aukerak. Nik normalean, olako zehoze egiten dudanean, hauek gustoko ditut. Izan ere nahiko ulerterrazak baitira. Hor adibidez, imaginatu, encuentra las diferencias. Irudiak eta egunkarietan topatzen duzuen moduan, bi irudiak topatu eta atxamarragaz diferentziak desberdinak topatu
eta hauek markatu, eta gauza da, eredu desberdinak topatuko dituzuela. Hau da, nivel desberdintasunak. Errezetik zailenera. Beraz, encuentra las diferencias. Hor adibidez, ereduak, argazkiak dauzkazue, zeuen gailuetan topatuko duzuenaren adibideak. Gero ere badeko zue, encuentra la diferencia 1000+. Hauze bai, desberdintasunak topatuko dituzue, baina hemen aukera gehiago topatuko dituzue. Eta are gehiago, zailagoak, hau da, imaginatu irudiak, baina irudietan argazki asko eta asko eta zailtasuna handituko da. Bakartia. El solitario. Solitarioa gustoko duzue, hau da bakartia, badeko zue betiko solitario klasikoa edo solitario showtime darakoa. Aukera gehiago badauz, baina nik bi aukerataz hitz egingo dizuet. Betiko solitarioa, hau da bakartia, solitario klasikoa, hor badeko zue. Ez dakit noizbait solitarioak egin dituzuen, baina gustoko badituzue, instalatu zeuen mugikorretan eta aurrera. Partida hasi, baina partida gordetzeko aukera emango dizue, hau da, imaginatu partida hasi, aspertu partida gorde eta bihar partidarekin jorde, nivel desberdinak, baina beti ere solitarioa azken finean. Eta gero badeko zue solitarioa baino showtime galakoa. Azken finean solitarioa, baina olako irudiak desberdinak izango dira. Hau da, ez da betiko solitarioa izango. Hau da, irudiak desberdinak. Erakargarriagoak azken finean, marrazkiak topatuko baitizuzue. Sopa de letrak, letra sopak. Sopa de letrak gustoko badituzue, milaka aukera dauzkazue, baina hoien artean sopa de letras edo word search galakoak. Azken finean, sopa de letras gazteleraz, nivel desberdinak, aukera desberdinak, partida gordetzeko aukera, baina azken finean, sopa de letras bai, mugikorretan edo tabletetan. Eta gero, badeko zuebe bai, sopa de letras gehiago, baina azken finean erabilteko edo funtzionateko modua berdina izango da, baina azken finean interfaz edo pantalla aldatu egingo da. Baina azken finean zein izango da mamia? Sopa de letras. Auto eta gero atxamarregaz pantalla heldu eta atxamarregaz zuzenean, txa, eta azken finean non dago koska, nivel desberdinak topatuko dituzuela. Zaila, mediur, erreza eta aukera asko. Hitzak gogoko dituzue, hitz zerrendak egiteko aukera. Hau da, apalabrados betiko jolasatalakoa eta baita ere 4 fotos y una palabra. Apalabrados ezaguna izango zaizue, noizbait egin dituzuelako, edo baita ere, telebistan ematen dituzten apalabrados programa dalakoetan. Beraz, juegos de palabra edo hitz jokoak gustoko badituzue, apalabrados da zeuen aplikazioa. Gogoratu beti ere, hauze doainik edo musutzuk dala. Zeuen mugikorren Play Storeen sartu, apalabrados, juego de palabras idatzi eta instalatu ezazue. Nahiko erraza baita. Gero badeko zue, hitzekin zerikusia duen Find the Words in Pics. Hau da, pantailetan irudia jarri, argazkien irudia ikusiko duzue, eta irudietan, hor, pantailan hitza jarri, eta hitza irudian topatu beharko duzue. Azken finean,
finean olako apalabrados 2.0 olako bertsio berria da. Azken finean, bai irudiak eta hitzak nahastuko baititu. Beraz, Find the Works in Pix dalako doainik dan aplikazioa. Puzzleak, ikusten duzuen moduan aplikazio asko dauz. Beraz, aukera anitz dauzkazue. Jigsaw puzzles dalakoa eta sort puzzle dalakoa. Azken finean, Jigsaw puzzle. Honetan, puzzleak topatuko dituzue rompekabetaz dalakoak bebai. Hau da, zeuen mugikorretan, puzzlera burutu beharko duzue. Azken finean, denbora, behar duzuen denbora, baina azken finean zein da helburua, irudia pantailan izango duzue, eta mailan puzzle bat ipintzen dugun moduan, zeuen tablet edo mugikorrak dala medio. Hor ere, badeko zue, sort path edo water sort puzzle. Hauze, zailagoa izango da. Osea, ez dira betiko puzzleak, hau da, buruan dauzkagun puzzleak, izan ere, hemen, adibide moduan, klasifika los colores inordenados. Hau da, puzzlea bai, baina puzzleako gauza da, imaginatu pantailan ikusten duzuen moduan, olako botilak topatuko dituzue, eta koloreak klasifikatu beharko dituzue. Aplikazio hau dela medio burua gehiago erabili beharko dugu. Azken finean, imaginatu, botila batzuk eredu moduan ipinita, bapatean pantailan. Igual a los colores en tubos para completar. Hau da, tubo guztiak berdin jarri beharko dituzue. Azken finean, puzzleak bai, baina bertsio modernoagoa topatuko duzue. Zailagoa sort puzzle dalako water sort puzzle aplikazioan. Beraz, buruari buelta gehiago eman nahi badiozue, hau zera zeuen aplikazioa. Azken finean hau ez da betiko puzzlea. Zailagoa da, bertsio modernoagoa, puzzleen bertsio modernoa. Orain arte, azaldu dizuedan guztia puzzleak, kruzigramak, sopaletak, osea, zeuen burmuina eta jolasak gogoko badituzue, aukera asko dituzue. Izan ere, imaginatu, puzzleak ez ditu dela goko, baina sopaletak bai. Beraz gogoratu, zeuen hiztegia hobetzeko, zeuen garuna aktibatzeko, dana mugikorraren bidez eta aplikazio asko dauzkazuela. Egunen baten aspartuta zaudetela, instalatu baten bat eta saiatu. Gogoko ez badituzuela, hori desinstalatu eta beste batekin saia zaitezte. Izan ere aukera zabala baita. Eskerrik asko gaurkoan kafetagunearekin egoteagatik. Gogoratu zuzenean YouTubeen gaituzuela gure kanalean. Adi egon zaitezte, izan ere kafetagunea maiatzeari dagokionez berri gehiagorekin bai dator. Eskerrik asko kafetagunea sortzen dugun lantaldearen eskutik eta adi egon zaitezte, hurren arte, agur!